gaurko musika zuzenan telebista saioa grabatzeko, Eibarrera etorri gara. Kokain taldearekin egin dugu hitzordua, musika errepidean 20 urte baino gehiago daraman rock taldearekin. Gaur gurean, Kokain taldea. Kokain taldearen disko berriak Atomika izena darama, eta taldearen 7. erreferentzia da. Disko guztietan, edo disko berri bat planteatzerako orduan, beti galdetzen dugu gure buruari zer eratako diskoa egin nahi dugun baita ere, ez? Guk ere barruan zerbait sentitzeko eta zerbaiten bila jotzeko eta bar. Eta bueno, adibidez Lurpekarian gure diskorik ez dakit, rockeroena, gogorrena edo saiatu baginen egiten, kasu honetan agian dantzagarriena. Eta hori, barrua pixkat pizteko, ez? Beti berdina egiten ari garelaren sentsazio hori eukitzeko, eta nahiko alde hortatik oso pozik gaude hori lortu dugula sentitzen dugulako. Erronka zan abesti estrukturatuagoak eramatea, ez igual, ez? Norberak etxeko lan hori pizka bat landuagoa, baina bai dagoela riffen hasieratik igual ateatzen dela abestia eta gero janzten joan gara, bai bateriaren ritmoekin, koruekin, efektuekin, ahotzen tratamenduekin, baina bai igual konposatzeko era pizkat desberdina, bai bilatu dugu igual abestia borobiltzea, Bai, eta nik uste dut gure ibilbidean dauzen diskuek eta beste guztiek pizkatxo bat gure pertsonalki bizizan dugun ibilbidea ere plasmatzen dutela, Eta netako hori sensazio oso politza da. Azkenean, nahiz eta guk bideratu eta behar da pentsatu zer nahi dugun egin eta nora jo, azkenean barrutik urten jakun pizkatxo bat dela momentu bakoitzean, Eta mugiren batean edo bestean, diska horiek direla guk bizi dugu momentuaren erantzuna bezala. Eta hori, niri pila gozatzen bat. Eta hori momentuan, biznitugun gauza guzti hauek eta gero urte hauetan eta dana, batian olako diska, igual azten komentu duguna positiboagoa, ero dantzagarriagoa, ero holan beste rollo batekoa gu denbora guztian izan da noski, guai da, positibuzmo bat ematen dutzu bentat momentu batian norberari momentu batian. Batez ere disko honetan, uste hasieratik erabakien dula, zein da gure bildoa disko honetarako, eta gutxo gara bera definitu genuen, aurretik lera sortu genuen, zabaldu genuen bidetxo hori, aurrera jarraitzea, eta, kasu honetan inoiz baino konstienteagoa izan da uste dut norabide hori erabakitzea, Lehenago, rock talde bat gara eta abestiak egin izan ditugu, baina pizkat sobre la marcha esaten dara moduan gehiago, Eta honetan bai bideratu dugu inoiz baino gehiago nire ustez, nahi genuen soinu eta musika estilo hori. Taldeak 20 urte baino gehiago darama musika errepidean, horietako gehienak taldekide berdinekin. Bai, nik uste presa askori gabeko taldea ere izan garela, eta batez ere lagunak, nik uste dut hor dela, eta bete esan dugu, pixkat hori dela gure sekretua edo, baina horrela moldatu garela eta horrela jarraitzen dugula, eta txitxez, Zaloa eta Jatxu elkartu zirenetik hasiera Forirekin eta geroztik formazio askorik ez da aldatu eta zepila daramatzagu eta ilusio askorekin eta oraindik ere jarraitzeko gogo askorekin. Gero nik uste dut ere oso amankomunean izan ditugula beti musikarekiko maitasuna. Eta batez ere ez bakarekan gu jotzerekin da sortzearekin, baizik eta musika entzutearekin, gauza ezberdinak entzutearekin, parte hartzearekin, entzule bezala eta ikusle bezala leku askotara joatearekin eta guzti horretaz ere mamitzeko eta jateko gogoa danok eduki dugula beti.
Eta gero egia da, batzutan ez dago lan ikuste dut olako modu magiko bat zergatik handara maguna inbeste denbora. Begia da guretako ja familia garela eta oso laguna garela begia da. Horrek esan nahi du gauzak honetarako eta txarrerako. Osea, ezagutzen gara oso ondo. Orduan, horrek laguntzen dutzu momentu askotan. Baina egia da, ez bagendu jarretuko gaur egun horrelako gogoarekin ez gendulaik ezer aurrera eramango ez baginak ebentzat konbentzituta egongo benetan hain gustora gaudenik. Eta horrela da, orduan, bitartean aprobetxaban behar dugu, ez dakigu inoz bukatuko diren gauzak, ezik por si acaso hemen jarraitzen dugu. 2019 urtean Lera disko txikiak ikusten du argia, taldearen norabide berriaren lehen mugarria. Bi urte, egoera pizkat berez esan, ez genekien ondo zer egin gerukan materialarekin, baina bai ikusten genuen beharra ez oso publikatzeko eta jendeari izateko hamin gauz, eta gainera uste genuen bite mazo genuzkala jendeari erakusteko modokuak, eta atera zen Lera. Formatu digitalean, eta zarean zabaldu zen bi bideoklipekin, eta moduren baten kogeinen 20. urturrena ospatu nahi genuen, ez? Hori, Lerarekin etzen atzera begira egitea, baizik eta justo kontrako ez, aurrera begira, abesti berri batzukin, eta orain ekarri digun beste disko honekin baita ere. Baina bai ingenduan, iraganaren etorkizunarekin adibidez, atzera begirada bat, eta letra desberdinekin eta beste desberdinekin pizka sortu genduan gure ibilbide horrartekoan orainokoa zen, ez? Guztu politxa dela batutan norbere lekuan ikusi eta ona ekarri nauen bide guzti horren kontziente izan, gero aurrera joan izateko, ez? Eta nik uste dut Leran adibidez itzalak eta iraganen etorkizuna bidez berdintasun hori direla, ez? Itzalak netako zan gehiagoia orain egiten ari garenaren edo egin nahi duzen dugunaren aurrerapena bezala, eta iragana etorkizuna bebai, baina bizkatxo bat atzerako begirada ere eginda. Eta nik uste garrantzitsua dela gero aurrera joan izateko. Atomika diskoa noiz eta Gaztain estudioetan grabatzen da. Oial Lizaso eta Einaut Gaztainagaren gidaritzapean. Gaztainagak, gainera, kantuen ekoizpenean hartzen du parte. Bai, eske batutan ikusi daudela energia batzuk igartzen dozunean hor zerbait sortzen dela eta benetan gustora zaudela, eta gero erantzuna denon gustokoa denean. Eta nik uste Einautekin hori gertatu zaigula, ez? Hasieratik ulertu ginean, oso gustora gelditzu ginean, gainera lan egiteko moduarekin ere oso eroso eta modu oso errez batean, eta ez dakit ikuspuntu berdina bezala begiratzen bezala askotan, eta orduan disko honekin ere bai ziur gegoazen berarekin lan egin gendula inungara sortare. Eta horrela izan da, Bai, behar genuen baita ere beste soinu bat taldean ere nabaritzea eta gu oso sartuta ez gaudenez mundu horretan behar genuen norbait erramienta hori errez emateko modu bat zeukana eta orduan Einaut teknikari oso nahi izateaz aparte hori ere ematen zigun, ez? Eta orduan abesti beste maila bat eta beste detaile, geruza eta giro batzuekin aberastu egin ditu eta orduan zentzu horretan oso garbi geneukan, ez? Hori behar genuela abesti berri hauetarako eta sekulako lan egin du. Grabaketa bi tokitan izan da, alde batetik Zarauzko Noise Estudioan eta bestetik Gaztainen, ez? Adibidez, gitarrak Einautekin egitearen premisa hori edo hasieratik geneukan eta hori argi geneukan zerbait da. Eta zentzu horretan nik uste asko oso erabaki ona edo bintzat, emaitza oso nahi. Eraginkorra, guztiz.
Taldearen diskoetan ohikoa den bezala, gitarrak nagusi dira kantu berrietan ere. Honakoan ordea, badira 6 sokak erabiltzeko modu berriak. Nabaria da, ez? Nabaria da, azkenean kutsu rockero hori hor non bai dago, ez? Igual ipintzen duzunean jendeari eta holan jendea helduari batez be, igual bai heltzen zaio, ez? 80. hamarkadako post-punk hori, ez? Igual, ez dakit nola esan, ez? Baina bai dagoela, bai dantzagarritasun hori, baina gitarra horiek hor presentziakin, ez? Bai, gainera bai komentatzea, ez bakarrik sintea, baina baita ere pedalen jokuekin, ez naiz eta abestiak sortu igual gitar, bajo, ez? Betiko ambiente horietatik, gero adiezitzen kasuan pedalekin eta pedal sintetizatuekin eta sekuentziadoriekin eta loopekin, bai asko da gitarra dagoen hor azpian, naiz eta zu igual pentsatu sintetizadoreak direna, baina dira gitarrak, apoiatuak edo ez, igual teklatuekin edo ambientalago dira zen gauzekin, baina gitarren efektuekin lan handia dago hor bai eta oso interesgarria bai, ez? Base ritmiko indartsua du Kokain taldeak, eta disko honetan bereziki, baxuaren presentzia handia da. Bai, azkenean ez gara gitarristak bezain protagonistak, baxua batez ere ez da, baina bai da tresna bat abestiak eusteko eta kontinuitatea ematen diona kantuari, ez? Baxua asko entzuten da, Baxua ez entzuten, baina kentzen bozu orduan hori da. Baina, gainera disko honetan ikuste bereziki, baxua daukala Bai, borobiltasun bat eta ez dakit, punto grabe, ez dakit, zelan zabaltzen diren igual frekuentziak eta hor zelan, beko alde horretan, bajoak dazkan presentzia eta borobiltasun eta efekto horiek eta distorsioa batzutan eta jungela baxua distorsionatzen, hasieratik, eta ja heldu gara, ja pondrez minutos geldu, ja topera heldu da. Amaikan. Ja distorsionatu daukagu. Eta ondo, eroso zein horrekin, eta Pozik. Indarra ematen dutza taldeari, eta izaten saiatu zaitez bidean okerrak saiestu arren Kaixo, hemen zatoz hanka sartzen nahoz zaude zainego zuretzat okirik ez dago inor dago Eta guztiaren aurrean, zaloaren ahots berezia dago. Kantu berrietan, inoiz baino jostariagoa. Saiatuta behintzat, ez dakit da ozen ala ez, azkenean ni naiz eta ia urte larregi dira norbere burua holan oso desberdin ikusteko, Baina nik uste dut beti saiatu izan naizela, ero azken urtetan behintzat gehiago pizkat irtetzen hartzen dituzun hori joeretatik pizkatxo bat, ez? Eta gustatzen jata hori irtetzea desberdin pizkatxo bat eta saiatzea beste gauza batzuk egiten. Eta kasu honetan are gehiago izan da, ez? Behar bada baneukan gogoa ahotsarekin gehiago jolasteko eta nik uste dut ja heldu dela momentu bat norbere buruarekin nahiko asetua zaudela behar bada eta badakizula noraino ailegatu altzaitezken noraino ez eta orain jolasteko gogoa behar bada neukan gehiago. Eta hori gustatzen zait, beti gustatu zait eta jarraitzen dut gustoko ukitzen. Eta oso pozik gelitu naiz, argi dago pozik gelitu garala diskoarekin. Hori garbi daukagu. Atomika diskoan badira hainbat lankidetza. Horietako lehena, Ezpalak taldeko Juanjorena da, Unea abestian. Ez dugu askotan egin horren beste kolaborazioan egin dugu, baina ez solan bereziki. Eta oraingoan esan genuen, goazen pentsatera zer nahiko genuken egitea. Eta hori lehen komentatu bezala, gu oso musikazalea gara, eta Ezpalaken kasuan oso gustoko. Eta Juanjoren ahotsa bereziki niri pia gustatzen zait. Osea, duka tonotxo bat hor benetan gogoko doana eta indar bat kantatzeko moduan oso gustokoa.
eta geneukan abesti hori, eta bapatean garbi geneukan, bai, hau berandako izan behar da. Eta alik eta protagonismo gehien ematen horreri, ez? Ez genduan nahi izatea alderantziz. Lagatzen dizugu zatitxo hau, zu kantatzeko zatitxo hau, partaide izateko. Eta nahi genduan pizkat alderantziz egitea, eta berari lagatzea, hasiera hori eta abestiaren hildoa bezala hartzea. Eztanda abestian berriz, Miren Arbaitzak hartzen du parte, Zaloarekin batera, ahots joko politak sortuz. Miresten dugu Miren hasi zenetik. Eta Zaloak eta biok espiatzen genuen apokaidia hasi baino lehen egoten ginen atzean entzuten. Eta ikusi genuen apoko zazala, eta gainera uste dugu dagoela momentu superon baten musikalki Miren, bere bandakin, maizekin, eta gozada izan da. Etxekoa gara eta urte guzti hauetan gauza pila bat egin ditugu elkarrekin, nik beraizekin Mirenekin gauza pila bat ditute momentu askotan, eta ezen bat ere arrotza elkarrekin abestea eta modetea, baina bai izan zen bapatean zerbait berezia berarendako ere bai eta guretzat ere bai, horrela ikusi genuen bentsat, kokeineko abeste batean abestia. Hirugarren eta azken lankidetza Chill Mafia taldeko Kiliki Fresko abeslariarena da. Ispiluari begiratzean kantu eta bideoan hartzen du parte. Oso kolaborazio interesgarria hau ere, eta batez ere interesgarria eta oso kuriosoa nola sortu zen, ez genion deitu, guk ez genion deitu, bera gertu zen estudioan. Juanjo grabatzera zetorren egunean, Juanjo deitu zian, da esan zian, nire lagun badator, Beñat, Chill Mafiako bat. Eta, derrepete, nun agertzen denan Juanjo Kilikirekin, eta izan zen, flipantea, egia esan. Eta esan genuen, esan beharko diogu, ez? Grabatzeko, ze? Enteratu ginean bazet horrela, bota genuen asuntua. Baina etzela aurretik pentsatutako zerbait izan, eta pentsatu nuen, agian ze abestitan, igual hemen sartu dezakegu, eta, de hecho, Zaloak abestuta zeukan zati baten sartu genuen berea. Egia da, gu hasieratik Chill Mafia irten zanean, eta izan dara talde bat komentu zen duguna gure artean, eta zentzu askotan gustokua. Aurreko urtean Durangon egon ginean bere saien argazki ateratzeko, tipo fan. Orduan, bai zala guretako gertuko talde bat, ezala inor arrotza zentzu horretan. Eta zuken duzun mozua, ikusi gentzaun poderio bat musikalki oso braua. Arrasar da, sartuta arrasar. Oso ondo kontrolatzen zituen gauza guztiak, oso ondo kontrolatzen zuen dana, orduan letra eberak idatzi zuen nahi zuen guztia, esan zigun ipininik entzuteko, eta nik esango dut nik nahi dutena, eta hori sentitzia gozada da, ez? Batian horrelako hurakan bat bezala etorri zen, eta izan zen como franga, eta gelditu ginen como, hostia, que guapo. Eta bai, eta gozada. En un orien naiz ni, contesta mierda primo, que me gachik, emaidazu maitasun hori, y toda esa puta envidia pa' ti, he dejado esa pastilla, no me dejan dormir, haien begiradoan niretan dira, ni azkeneok taiek azpia, ez dira sekula mugituko rigor martxin. Hau naiz di, iandu aurretik hau ez beste. Atomika diskoa diseinu lan erakargarrian dator. Oraingoz, CD formatoan kaleratu da, eta hilabete batzuk barru, viniloan. Bideo horretan, taldeak prest ditu zuzeneko aurkezpenak. Diseinuan Ritxi Ostaritz egon da. Da tipo bat, egia esan, zerbait eskatzen diozunean, ez dakizuna oso garbi zer bueltatuko izan. Orduan, hori ze pixat intentzioa, kasu honetan, eta hortan zaitu ginen, berarekin jarri ginen kontaktuan, eta esplikatu genion diskoaren kontzeptua.
bost taldekide, oraingo honetan nola pixkat ezberdin lan egin genuen, hori, gauza gehiago, abestia pixkat borobiziago etxetik ekarrita, elkarketa hori, eta azkenean nola sortzen den estanda, kimika edo bomba atomiko hori, ez? Berak izatu den bezala. Orduan, izenburua ere hor geneukan, pentsatuta hasieratik eta bueno, elementu horiek emanda, berak sortu zuen, guri hainbeste gustatu zaigun diseinu hori. Gozatzen dugu diska grabatzen guzti hori egiten, baina gero guzti hori holtzara eramaten ere, hor dago rollo bat guri benetan txute bat ematen daizkuna, oso zaldia gara, orduan hori da gehieneko gendukena, azkenean da modurik errezena ere diska horreri bere irteera emateko. Hasiko gara ahotsenean, Durangoko azokan, aurkezten, eta gero ja diskoaren aurkezpen bira ofiziala edo 2023an hasiko da, eta hasiera batean Sua taldearekin batera egingo ditu kontzertu batzuk, eta bueno, ondoren datozenak ere tokatzen denarekin, ez?